Iritsi da eguna, gaurtik aurrera osasun pasea alde batera utzi eta txertatze pasea eskatzen hasiko dira hainbat lekutan. Jatetxe, ostatu edo kultur guneetara sartzeko txertoaren 3 dosiak izan beharko ditugu. Arratsaldeon guztioi, horixe dugu gaurko gai nagusia. Hainbat asteren ondoren Frantziako Konstituzio Kontseiluak onartu baitzuen txertatze pasearen erabilera. Horregatik hurrengo minutuetan hainbat langile eta bizilagunen iritzia entzungo dugu gai honen inguruan. Eta horretaz gain, FIPADok nazioarteko dokumentalen jaialdiaren sariak banatu dira asteburu honetan. Zerrenda horretako titulu garrantzitsuenak ezagutuko ditugu, eta noski urteko lehen Baionan kantuz ekitaldiaren irudiak eskainiko dizkizuegu. Gaurtik goitik txerto ziurtagiriak osasun pasea ordezkatuko du 16 urtetik gorako herritar ororentzat, eta ondorioz, orain arte bigarrena behar genuen gune eta esparru gehienetan ziurtagiri berria beharko dugu. Kulturguneak dira horren adibide, naiz eta Baionako Euskal Museoan. Je pense que pour nous la mise en œuvre du pass vaccinal en plein hiver comme ça, c'est Ez dute uste negu betean txerto pasea ezartzeak ondorio izugarririk izango duenik. Ez bederen, osasun pasea ezartzeak izan zuen bezain bestekoa. Edo hala espero dute bederen. En tout cas, on l'espère. Dona Pableuko zineman ere antzeko iritzia dute, ez dute uste orain ezer aldatuko denik. Guretzat ez gauza hondik, jendeak usatia dira, badakite paperak presentatu behar zuztela, behar dutela sartzean, dordian usatia gira, bentara ez dute gehiago fitxik ertean. Egiten dira paperekin, ez dutenak ez dira egiten, eta untsa gira. Osasun ziurtagiria plantan ematea nekezagoa izan zela onartzen digu. Bai, izigarri, jendeak arkunt kexu zien eta gurekin etzin bat egosuki eta hori denak pastu dira. Izan dira hilaitezunet gogorak, pastia da. Berriz dira goxuki eta pasatia dira riben. Hodian guretzat ez du gauza hondik aldatuko. Kulturgunetan bezala, kiroldegi eta kirol ikuskizunetan eta ostalaritzan ere ezarriko da txerto pasea, naiz eta hemen ere antzeko iritzia dute. Ez dut pentsatzen zerbait aldatuko dela guretako, baina bukatuko delarik izigarri kontent izanen gara. Bai, pasaniter deia lan gehiago galetzen zitzaigun, eta barkin dituen skanatu paseak, baina momentu batez usatzen gira eta hola. Eskualde artean bidaiatzeko ere, gaurtik akabotestak, ez dute gehiago baliorik izango garraio publikoa hartzeko. Bidaiari honek diosku ez diola zentzu handirik ikusten, txertatua egoteak ez baitu bermatzen birusa ez izatea, eta testak aldiz, bai. Le Covid qui a fait un test dans les règles ne peut pas monter à bord et ça je ne comprends pas. On n'aura pas le choix, ou alors on prend pas le train, ou alors on le prend. Beste honek berriz, aukerarik ez dagoela eta bidaiatu nahi bada txertatu egin beharko garela dio. Ipar Euskal Herriko biztalentzat bakarrik ez, Gipuzkoa, Nafarroa, Araba edo Bizkaiatik datozenek ere baldintza berberak bete beharko dituzte, eta ondorioz, txertuaren 3 dosi beharko dituzte ziurtagiria eskatzen den gune guztietan, bigarren ziztada jaso zutenetik 7 hilabete igaro direnean. Leio edo Mugauri 4 hilabetera jaitsiko da otsailaren 14ean. Edonora ere, berau ezarriko den guneetan aldaketa handirik espero ez bada ere, herritarren artean iritzi talka sortzen jarraitzen du neurri honek. Eta lanun batean adibidez, aurkakoak Baionako karriketara atera ziren. FIPADok nazioarteko dokumentalen jaialdia amaitu da asteburu honetan. 4. edizioan ohiko egutegia berreskuratu eta urtarrilaren 17tik 23ra 150 dokumental ikusteko aukera egonda. Eta atzo ezagutu genituen sarituak. Aurten 14 sari banatu dituzte. Garrantzitsuenen artean, nazioarteko dokumental onenaren saria The Balcony Movie poloniarrak eraman zuen. Robię film. Ale jak będziesz w filmie. No. Nie mam pomysłu na film, szukam, zbieram temat.
Bertako dokumental onena Merci pour votre ovation. Je vais demander tout de suite à Rémi Lédé, le président de la SCAM. Paraisok eraman zuen musika dokumental onenaren saria. Eta azkenik, gizartearengan eragin handiena izan dezaken filma, Hong Kongetik datorren Revolution of Our Times izan da. Orokorrean, edizioaren balorazio ona egin dute antolatzaileek. Hainbat berrikuntza egin dituzte aurten, besteak beste, sukaldaritzari buruzko hainbat dokumental egon dira. Gainera, lehenengo aldiz, 2 filmek euskarazko azpitituluak izan dituzte. Hurrengo urteetan gehiago garatu nahi duten ezaugarri bat. Hurrengo urteko fipadoki begira, jaialdia egun bat gehiago luzatzea aurre ikusi dute. 2023ko urtarrilaren 20tik 28ra. Horrela, asteburuan hasi eta asteburuan bukatuko da, jende gehiagok bertaratzeko aukera izan dezan. Izadiako parke ekologikoan garbiketa lanekin hasi dira asteburu honetan. Irudietan ikusi daiteken moduan, orotariko zaborra eta obra hondakinak kentzen ari dira, baita hormigoizko egiturak ere. Modu honetan, 2020ko udan Pinadan gertaturiko suteak parkeari egindako kaltea moldatzen ari dira. Lanak hilabete bukaeran amaitzea espero du Angeluko herriko etxeak, eta horrela, Izadiko parkeak ateak irekiko ditu otsaila hasieran. Ohitura den gisan, hilabeteko 4. larunbatarekin, Baiona kantuz ekimenak euskal kantak Lapurdiko hiriburuko karriketara jalgi ditu aurtengo lehen ekitaldia. Urte hasi dugu eta bikain hasi dugu, gaur gure beldurazten hotza, jendia horrek ez du izitu. Jendia jinda, oartiak ginen edo abenduaren 31 ere bazela izi herriko galdea jendearen ganik, izerko jendia bazen, eta ikusten dugu plazerez berriz etortzen dela edo zein izanik aroa eta guzti, eta hori pozgarria da. Eta 2022 hau berezia izango da gainera. 25 urte, mende laurdena, osatuko baitute hizkuntza eta kantuari ikusgarritasuna ematen. Aurten gainera, aterpe berezia izango dute horretarako. Nik ikusten dut ber eraikitze bat bezala, zeren pandemia hori eta gero duda asko sartu dira guretzat. Alde batetik lekuaren gainean, zeren gintuen lekuak galdu ditugu, bazterguzitan orain hiri erdian leku bat libratzen delarik mahaiak sartzen dituzte, behaz ez dugu gehiago lekurik, eta hemen atzeman dugu babes gune bat, generat eskual museoa da, lotura zuzen bat badugu egiten duguna eta hemen dagoena, nahi da guk erraiten dute ondare imateriala dela egiten duguna, guretzat da kantu herrikoia, eta uste kantu herrikoia eskual museoa edo eskual ondarearen arteko lotura bizia izan behar dela, eta guk hori ikartzen albari badugu hobe. Eta gainera badugu hitzarmen baten proiektua, museoan kantatzeko aukerak ere izan ditugu, alako animazio tipi batzu, behar zinez, ber eraikitze, ber abiatze bat izanen da 25. urte muga. Berreraikitzea Baiona kantuz ekimenarentzat eta honen eskutik baita euskal kantu herrikoiarentzat ere. Eta zergaitik ez, zurekin. Baionan, hilabeteko 4. larunbatean. Eta gurekin, hala nahi baduzue, arratsaldero hemen, ETV baten,
Ikus entzule lagunok, hala izango delakoan, bihar arte.